Euskal Herritik 900 kilometrota, hemen, Sevilla Biko parkinean, lehengusua bizitatzea etorrita, atzean dukazu espetxea. Eta nik esatet, noiz arte, zenbat asteburu gehiago, etorri beharko du honeaino, lehengusuok, amak, bere umeek, gurutz bizitatzera, eta nik esango dizuet, azkeneko egunen arte, Espainiak ez gaitulako nahi barkamen eske, ez gaitu nahi belaunikatuta, humilatuta eta azkeneko egunen arte preso baizik. Ez da hau ikusi besteik katalanekin egiten nahi dianak, eta ez ditzagun sinistu behaien gandik gatozen demokrazi eta nahitasun mezu horiek, gezurra da dana. Banua espetxera, guantxe haukat bisita, 900 kilometroin eta 40 minutuz baino ez, kristalaz bestaldera, presua bisitatzeko.